negukoa pistan ibiltzea. Azaron hastegea, azaro abendua, urtarrila, eta bain otsailean bukatu deu, otsailean hasieran. Prestakuntza pistan ite deu, eta bueno, kadete mailan trofeo Gipuzkoa edo dago proba bat, bederatzi lasterketa puntuatzeuna. Gure korredore batek irabazi du, Unai Iribarrek irabazi du kadetetan. Mailik irabazintzun trofeo Gipuzkoa, eta Gipuzkoako txapelketan bigarren gelditu da. Ikuspegik oso nadia. Lehengo urteko korredore gehienak mantentzen dira, urtebete gehiagokin, urtebeteko esperientzia gehiagokin. Printzipioz, ikusten dana esperantza oso onakin. Goaztegea alebinak, infantilak, kadeteak eta juniorrak, badenera berrogei bat txerrendulari, neskamutil, berrogei inguru dabiltza. Itxuraz onak. Hemendi jonen bukaeran hastegea, kadetetan eta juvenietan talde politia, 8-10 korredore tarteotan dabiltze. Lehengo urteko emaitzak ikusita, oso ilusioa handia dakau. Baina bueno, gehien bat gutzako emaitza baino gehiago eskola bada eta aztenen itxura eta jarrera eta Kostaitea, zehati karterak bere arriskoa dauka. Kostaitea, baina bueno, gu izan Tolosaldeko zona hau, baiara hau oso guztua gaude, gazte desiente dazkau. Betikoa da, azkenen urte batzutan junitea beste kirol batea, berrik etortzen dira, gu oso guztua gaude. Bueno, guk egi izan, kriston suerte dakau, limosin kartonaje ez da gure patrozinore principala, urte batzu goiaba mazkiu behakin, gu oso pozik gaude, oso guztua, baina bai, hemendik kanpoa hitzetezu beste talde batzukin eta bai, kriston arazo dazkea patrozinorea bilatzeko. Gu izatizut, gu oso kontentu gaude, limosinik gabe hau ezintzen aurrea eraman eta gure nahia da hau mantentzea eta aurrea jutea. Bigarren urtez Abran Olano martxa egin behar duzue? Bai, lehengo urten izan zen lehenengo aldia. Esperientzi bizela hasi ginen, oso guztuak gatu ginen. Arazo txikat izan genduen, koinzituzula beste proba batekin, eta horrek, partaidetza azkenen murriztu intzion pixka bat. Baina, 200 bat inguru aterazian, jende oso guztuak gatu zen, eta, prinsipioz aurten jarraitzeko ideakin. Talde honetara, leheno beste talde baten egon nintzen, baina talde honi buruz perspektiba eta honak eman zizkiaten, eta hemen guztago egon nintzen seinalekin honealdea etorri nintzen. Bueno, lehengo urte baino emaitza hobiak lortzia esperoet, bigarren urteko juvenila izan naiz, eta aber zeateatzean aldan hobena ingo dut, eta ikusiko dut. Bai, ziklokrosa nahi asko usta ezaiten gauza bat, eta horreako aurtengo temporada oso gogor ibili naiz. Objektiboa bezala Euskadikin jutea zen Espainiko txapelketeta, eta azkeneako lortu nun da oso guztua. Lan asko inda, baina lortu nun azkenen. Errepidea da, ziklokrosen normalen emaitza hobiak eman ditut, baina alare aurten bai karreteran aldano gehiena ematen saiatuko naiz eta aldetena. Saiatuko gara lehen urteko emaitza berdinak iten edo antzekoak egiten, baina entrenatuta deola, lortza dazkaunolako baina ondo. Nik uste baietz ez, juvenil lehenengokoa izan da, bigarren urtekoakin pelea horrengoa da, behaiek esperientzia gehiago daukea mailan, da, behaiei aurre hartzea edo saiatuko gara pixkat. Pistako preparamenduakin edo nik uste nahiko ondo iritsiko nahintzela karretera, eta temporada politxiteko aukera eukikotela. Ez beti egotea hobetzeko momentu, baina nik uste aurten zailago eukikotela, baina igual saiatuko naizela lehen urteko emaitzak ekartzen.